Iñaki Gorostidik harriekin duen harremana aspaldikoa da. Gaur egun eskulangintza azoka guztietan ibiltzen da. Miniaturazko jasotzaileen harriak lantzen ditu. Duela hamarkada batzuk harri jasotzailea izan zen, eta ondu zituen marka batzuek gaur egun arte iraun dute. Berezitzat jotzen duen harri baten ondoan, bere kontakizun luzearen parte bat kontatu digu. Dela 60 urte, aurten nibietu 60 urte, jaiotakoa, basarri honetan, apakintza basarri. Eta nire trajektoria izan da, nik 20 urte arte izan harri jasotzailea. Eta 20 urtetik soldauzka, geobozioan ibili nintzen beste 4 urtean, bueltatu nintzen berriz harri jasotzea. Eta harri txikik bai, erdin ditut eta hor ibili naiz. Hau da nik jasot nuen harri gaundina, nire doblia eta 31 kilo gehiago, baina esku batez, eta garai bateko harria dau, eta nire doble pixua eta 31 kilo gehiago. 82an. 80. urtean, tamaina handiko harriak jasotzen ohituta ordurako, harri hoiesek lantzen hasi zen baina miniaturan. Gaur egun hark eginiko irudiak mundu osoan aurki daitezke. Hor hasi nintzen, harri handik eta harlatzen itun, hasi nintzen harri txiki eta iten, ezta? Eta, hortik hasi nintzen, eta ikusi genuen hor ziola ja kanpo bat, ez harri txiki barrikan, ikusi zuen bezala, harri lanien iten dugu lan askokin, iten dugu, gauz askokin. Nire harriak daude 5 kontinenta mundun, eta, jendi etortzen da nien, nire feritat aguten nahi zenean, da, nik aldetu joan dira, harri hau nahi joa, dihua Mexikoa, dihua Japonera, dihua Afrika, eta, eta Mujika presidenteak badauka nire harria, ikusi nion despatxun nan lolatzakan zea batien, periodiko batien toritzen, da harri bat bai. Pixkanaka inork irakatsi gabe, inork ezpaiziar duen horretan, teknika biribilduz joan zen. Nik zuzenien hau nonek beti nizan dut, eta gero pixkana, harri lanien dabilen nahi de, kaldera batzukin, da produktuakin, da gauzoikin, egoiki betire zehatu gure, baina ez, ni nonek ikasi dut, eta ikasten nahi nahi zondik gane. Lantegira lagundu diogu. Harria moztuz ematen dio hasiera prozesuari. Harria ekartzen dut, kanteratik ekartzen dut harria, eta oain gontan ingo deu, arrastreko ingo ditu. Eta pieza handi ikartzen dut, eta ondoren ingo deu moztu, eta ingo deu, da ikusiko transkurso guztia ikusiko zea harriana, baina hasiera do hemen dikan. Hauxe da lehen urratsa. Eta ikusiko dugun gainerako guztian bezala, teknika handia behar da. Urak zerra berotzea eragozten du, baita harria bera berotzea ere. Oain iten dugu lijatu hau, geho bufardatu, eta geho zulatu, eta transkurtso guztia ikusiko zuerola juten da. Bere lantegi txikian bazter batean, sortaka jartzen dituen harriak pilatuz doaz. Lanean jarraitu ahal izateko beharrezkoa da ondo lehorturik egotea. Azken produktuaren itxura dagoeneko agerian da, baina merkatuan topatuko dugun produktutik oraindik nahiko urrun dago. Indi jau, alderdi jau indi jau, eta oain hau da bufartu dugu, pixkat egiten dugu lakartu nekin. Pixkat arreia hobeto eskukin deltzeko, eta horretik egiten da. Horretik izaten jo, bufardatu hau. Aurpegietako bakoitza izurtzea eta ertz bakoitza behar bezala lantzea ezinbesteko abia puntua da. Harri hutsa izateari utz diezaion eta idi-probako harri itxura har dezan.
Denboraren poderioz, Iñakik teknikak eta prozedurak hobetu ditu. Oain ingo jau zulua, katia pasatzen den tokitikan, zulu handigua da, eta hori ingo jau. Zuloak egiteko Iñakik aldez aurretik ez du markarik egin behar. Esperientziak berak esaten baitio zehatz-mehatz nondik hasi behar duen harria zulatzen. Arreta handiz egin behar da, lana oso aurreraturik baitago eta pena litzateke orain puskatzea. Bai, oain ingo deu, barilla jartzeko bueltan, ingotxun markatu, sei zulu egiteko. Gutxi hori bera, hau da nahi eskuz iten dugu, ikusten zuen bezala. Agatxoa jartzea ia azken urratsa dela esan daiteke. Horra horri didemako harri baten kopia biribila, baina miniaturan egina. Oan ikusten zuen bezala, indizkio zuluak eta indizki jau, eta hon jarriko dugu, balilla jarriko jau. Balilla jarriko jau, eta hola sujetatzeko. Honekin hola sujetatu. Eta oain, hau sartuko ezkio, balilla hau sartuko ezkio. Oain ingo dugu kola bat, eta hautsa behakin, harrian hautsakin, ingo dugu. Masilla bat hemen zehatu eta zuluak betetzeko. Hauk, zulu idana inditunak, honekin betetzeko, eta honek pasatzeko 10 minutola gortzen. Itxasgarriak, zulagailuarekin ateratako hautsarekin nahasita, agatxoa finkatzen du. Ikusten zuen bezala, oain ingo dugu hau dana garbitu, iskinok eta dana garbitu, eta gehongo geha ja margotzea. Lixatzeko denbora behar da. Prozesu garrantzitsua da, behin betiko itxura ematen baitio harriari. Margotu ondoren, produktua ikus dezakegu saltokietan eta eskulangintza azoketan bezala. Edo adunako lokal honetan bezala. Iñakik bertan baitu bere lokala eta hark eginiko lan asko erakusgai daude. Ikusten zuen bezala, gaude adunan, uztartzan gaude, tabernan uztartzan, eta nire produktu batzuk daude hemen. Geozuzenien etxetik gane saltzitut, baina hemen bai, ikusten zuen bezala, gama txiki bat dago hemen, eta nire produktuak hemen sartzen dira. Kirolari gisa lehenik eta eskulangile gisa bigarrenik, Iñaki bezalakorik ez dago harri erabileraren artean.